gaurkoa 3. edizio bat izango da, Initiative Sessionen 3. edizioa, eta jarri diogun izena da e-lab, eta honen hau nondik sortu zen, bada ideiak, hortik dator eta laborategiei buruz hitz egin behar dugunez, e-lab. Dinamikan sartzearen, esan diegu, bakoitzak poltsan zeuken puzzle zati bat, eta puzzle horiek hartu eta puzzlea osatzen zuten. Taldeka juntatzeko modu bat zen eta puzzlea osatzen saiatu behar zen. Eta juntau dituzte eta talde bakoitzaia mahai baten ingurun jarri da, bakoitza kolabora baten laguntzakin. Eta ja kolabora juntzaile pixka bat esplikatzen ze aktibitate edo ze dinamika egin behar zituzten. Puede existir un camino entre lo que, como decíamos en el vídeo, entre lo que sería la universidad y el mundo laboral, un punto intermedio que nos ayude ideas que tenemos nosotros los estudiantes, que se puedan realizar proyectos, como hemos estado haciendo durante toda la jornada. Gaurko ekintza positibo eta interesante iruditzen zait, ikasleek metodologia desberdinak ezagutzen dutela. Estaba bastante bien entretenido con los vídeos y las charlas y luego nos hemos conocido un poco entre los grupos y ha estado bastante bien. Gaurko saio iruditu zait oso interesgarria, batez ere ikasle eta irakasleen ekintza bat izan delako, eta batez ere ikusi degulako bizitza arazoz beteta dagoela. Eta azkenen iruditu zait unibertsitatetan eta gaudela asko klasetan sartuta, eta pixka bat ateratzeko, gauza desberdinak egiteko, azkenen praktikotasun hori bilatzeko asuntoa eta ondo.